Guretzako, bueno, ba, egun garrantzitsua da, egun politi da gaur, zen nik uste dut, ba, hemen adierazten deguna dela gure arteko elkarlana, ez da? Danon artien, ba, dauzkegun helburu batzuk eta lantzeko lan batzuk. Hemen, gaur bildu gea, zergak, ekonomia eta zergak, modulo didaktikue eman dezuen ikastetxiek. Eta gure aldetik, bueno, eskerrona eman nahi genizueke, bai irakasle, ikasle, hezitzaile, elkarte, eta baita ere, nola ez, ogasuneko lankidei, baudana posibilitateatik, eta gure ustez, aurrepausu importanti emateatik. Guk eduki barra daukagula sistema bat ogasunean, eta badaukagu iruzuraren kontra egiteko. Legealdi honetan 45 pertsona berri jarriko ditugu, ba, inspekzio lanak egiteko, eta gogor egiteko, ba, iruzuraren kontra eta iruzurtien kontra. Baina hor, egon behar da baita ere, kontzientziazio lan bat gizartean, eta hor, nik uste dut, hezkuntzak bere papera daukala. Ez da bakarrik, ez da bakarrik erabiltzea zigorra, baizik baita ere hezkuntza eta gizartea hezitzea zenbait baloretan eta baita zenbait informaziotan. Nik uste dut azkenean gure gizartean falta dela ezagutza benetan zein dan gure orekaren eta gure aurrera eta aurrera berida daukagun etorkizunari buruzko bidearen ezagutza egoki bat.